Hasiko gara pixka bat aurkezten eta horrela ere jendeak badauka denbora sartzeko. Ongi etorriak, sartu zaren deten hoi, hitzalditxo honetan, lehiaketa, lekualdatzen lehiaketari buruzko hainbat xehetasun emango ditugu informazioa, izango da hitzaldi laburra espero dugu, baina bai gauza konkretuetaz hitz egiteko, eta, lehenengo eta behin, Maitane eta Angela gara, eta jakin ezazuela edozein duda geratzen bazaizue, alde batetik daukazuela txata, hor bertan galderak botatzeko, eta gero ere badaukazuela eskelaseko telefonoa, gure helbide elektronikoa, baita ere webgunean, non zintzilikatu ditugu hainbat material eta hitzaldi hau bera, edozein duda argitzeko. Telefonoz ere, gaude goiz eta arratsaldez, beraz, hori nahi izatekotan, edo duda zehatz bat izatekotan, horra deitu eta saiatuko gara argitzen, bai? Hori gure aurkezpena eta iruditzen bazaizu hasiko garaia. Bai. Vale. Vale. Zer da lekualdatze lehiaketa? Angelak esan duen bezala, aurten lekualdatze lehiaketa, estatu mailako lekualdatze lehiaketa izango dugu, eta lekualdatzea da funtzionarioa garen pertsonak ikastetxe batetik bestera mugitzeko dugun modua, mugitzeko dugun tresna. Bai? Orduan, aurtengoa estatala da. Urtero izaten da lekualdatze lehiaketa, baina txandakatzen dira estatala eta autonomikoa. Eta aurtengoa estatala da. Honek zesan nahi du, beste erkidego batzuetatik jendea etor daitekeela Nafarroara eta gauza bera Nafarroatik jendea joan daitekela beste erkidego batzuetara. Estatala izan arren, kontuan izan behar dugu, lehenengo behin betiko destinoa lortu behar dugula Nafarroan eta oposizioa ganditu zenuen espezialitatean eta hizkuntza. Behin hori lortuta aukera izango duzu nahi izan ez gero beste erkidego batera parte hartzeko. Baina bitartean ez. Deialdi hontako zehaztapenak, deialdi hontako zehaztapenak, parte hartzeko epea izango da azararen 5-tik azararen 26-ra. Beraz, 3 asteko epea izango dugu parte hartzeko. Esan bezala, estatu mailakoa da eta estatu osoko ikastetxeetan parte har daiteke. Estatala izateak badu betekizun zehatz bat, izan ere, estatalak berarekin dakar antzinatasun eskakizuna. Honek zer esan nahi du, parte hartu ahal izateko, behin betiko destinoan gutxienez, bigarren ikasturtearen hasiera izan behar dela. Hau da, destino bat aurreko ikasturtean, aurreko lekualdatze lehiaketan, lortu zuten pertsona horiek, ezingo dute lekualdatze honetan parte hartu. Zeren ez da, haien bigarren ikasturtearen hasiera edo izan. Eta hau dena, deialdi osoa, arautua dago eta informazio osoa jasota dago, 233/2024 ebazpenean. Bai? Parte hartzaileak. Parte hartzaileak bimutza honditan sailkatu daitezke. Alde batetik daude derrigorrezko parte hartzea duten pertsonak eta bestetik borondatezko parte hartzea duten. Derrigorrezko parte hartzea duten pertsonak dira praktikaldian daudenak eta hauen artean bereizten dira bi egoera. Alde batetik ditugu, aurten praktikaldia egiten ari diren pertsonak oposizio lehiaketa bat orain gainditu dutelako eta berez oraingo ikasturte hau izaten ari da funtzionario bezala lehenengo urtea eta hoiek dute derrigorrezko parte hartzea eta badaude beste pertsona batzuk praktika egiten ari direnak, baina plaza lehenago lortu zutenak. Eta hauek arrazoi ezberdinengatik eskatu zuten praktikaldia atzeratzea. Eta orduan aurten ari dira praktikaldi hori burutzen. Kasu hauetan dauden pertsonek derrigorrezko parte hartzea dute. Egoera berean aurkitzen dira, derrigorrezko parte hartzearekin, behin-behineko destinoa dutenak, ezabatuak edo suprimituak pertsona hauek dira plantiletan -1 agertzen denean espezialitate bat, espezialitate horretako pertsonak, eta ikastetxe horretako pertsonak, dira suprimetzeko aukera dutenak, baina kasuistika nahiko zehatzak dira,
eta bueno, aurrerago azalduko dugu. Eta badira beste pertsona batzuk ere derrigorrezko parte hartzea dutenak. Atzerrian egondakoak eta bueltatu direnak, eszedentzia behartuetan daudenak, zerbitzu eginkizunetan daudenak baina oraindik behin-behineko destinoarekin. Eta gero, bigarren multzoan ditugu borondatezko parte hartzea duten pertsonak. Hemen daude alde batetik behin betiko destinoa dutenak, hau da, dagoeneko destino bat lortu dutenak aurretik emandako leku aldatze lehiaketaren batean, baina nahi dute, arrazoi ezberdinengatik, baloratu dute nahiago dutela beste ikastetxe batera mugitu. Eta beste kasu batzuk, tartean esperientziak. Hori da, pantaila pasatzen zegoen, eta pixka moten da. Bale, orain pixka bat zehatzago azalduz, derrigorrezko parte hartze horretan zaudete, alde batetik praktikaldean zaudetena, horiek kontutan izan ezingo dituzuela perfil linguistikoa duten plazak hartu, bale? Eta zuen kasuan ez daukazue dokumentaziorik aurkeztu behar baremorako. Hau da, oposizio notarekin parte hartzen duzue, ez da ezer aurkeztu behar. Bai, praktikaldea prorrogatu edo atzeratu zutenen kasuan bai, ez? Horiek bai aurkeztu behar dutela baremorako beste guztiek bezala. Eta gero daude behin-behineko plaza dutenak, urtero parte hartu beharko dute, behin-betiko destinoa lortu arte, eta bi kasu hauetan, bai praktikaldean daudenak, bai behin-behineko plaza dutenak, gogoratu bakarrik Nafarroarako lehiatuko direla, Nafarroan plaza behin betiko lortu arte ezin direla mugitu beste erkidego batera, eta gainera espezialitate eta hizkuntza oposaketa pasatako espezialitate eta hizkuntza horretan, bale? Eta azkenik gogoratu oso garrantzitsua dela dauden zentro guztiak zuen espezialitate eta hizkuntzan zerrendatzea. Zuen kasuak, behin-behinekoen kasuan eta praktikaldean zaudetenak, denak zerrendatu behar dituzue. Bai, zentro guztiak. Horrela, ofizioz plazarik ez esleitzeko, arrisku hori dagoelako bestela, ez? Iristen bada zuen punturaino eta ez duzue plazaraikorik zerrendatu, gerta daiteke departamentuak ofizioz plaza bat esleitzea. Eta zuen kasuan ez daukazue prozesuari uko egiterik. Definitiboa den plaza bat esleitzen bat zaizue, hori izango da zuen lehenengo destinoa. Eta borondatezko parte hartzearen kasuan, hauek bai hartu ditzakete perfil linguistikoa dituzten plazak, bai behin betiko plazak dituztenek. Eta hemen desberdintzen ditugu maisu maistrak eta bigarren hezkuntza eta lanbide heziketakoak. Maisu maestrek erabili ditzakete espezialitate guztiak baldin eta horretarako habilitatuak badaude. Egun badute eskaera habilitatzeko. Hau urtean 3 epealdi ekitzen dira, eta orduan dituzuen habilitatutako espezialitate guztietan eskatu daiteke. Eta bigarren hezkuntzan bakarrik oposaketako espezialitatea eskatu dezakete. Kasu honetan bai, egin dezakezue uko esleitutako behin-behineko plazari, bai, argitaratzen direnean behin-behineko zerrenda horiek eta gustoko ez baduzue jasotakoa hor uko egin altzaio prozesuari, baina gogoratu, prozesu osoari egiten diozu uko, ez esleitutako plazari. Eta gogoratu plaza berri hori hartzen baduzue, galduko duzuela aintzinatasunari dagozkion puntua. Bai, badakizue urteekin metatzen joaten dela aintzinatasuna zentroan, eta orduan zentro aldatzen bazara hori galdu egingo da. Aurrera ikusiko dugu baremoan, bale? Nolakoak diren puntu horiek. Eta azkenik, azalduko dugu labur-labur behin betiko plaza dutenentzat badagoela kaso egoera berezi bat dela lanpostua ezabatzeko aukera, edo lanpostua ezabatzeko eskubidea. Nortzuk dute hauek? Beraien plaza -1 geratzen direnak. Aurrera gore ikusiko dugu nola plantiletan, eta agian ikusi duzu dagoeneko, hainbat zentro batekin agertzen dira, hori zen edu plaza hori desagertzeko bidean dagoela. Eta kasu hauetan badaukazu eskubide hori. Kontutan hartu eskubide hori eskaera epea azararen atzotik, lasai, 8 arte izango duzuela, biak barne, aste hau soilik. Orduan, nahiko egoera delikatua da, beraz, intentzio bat duzu edo agian interesatzen bat zaizue zuen plaza suprimitzea, gomendatzen dizuegu sindikatura zuzenean deitzera edo eta departamentura eta zuen kasua banaka-banaka ongi aztertzea.
Jakin ere, ikastetxe batean, minus batean baldin badago plaza, bertan espezialitate horretako irakasle guztiek daukatela eskubidea hau eskatzeko. Eta orduan, batek baino gehiago eskatu ezkero, lehentasun zerrenda bat sortzen da, eta antzinetasun gehiago dutenek daukate lehentasun gehiago. Hor ikusten duzu, maisu maistren kasuan, ikastetxeko antzinetasuna hartzen da kontutan soilik, eta irakaskuntza hartainetan hartzen da kidegoan lehenengo eta gero ikastetxean, hurrenkera hori egiteko. Orduan, kontu, zenen suprimitzen denean plaza bat, ez bada ongi pentsatzen, gerta daiteke, batean zure behin betiko plaza galtzea eta behin-behineko gisa geratzea, ez? Edo inkluso ofizioz plaza bat esleitzea. Horregatik, kasu honetan ez gara gehiago luzatuko, baina honekin interesa izango bazenute, jarri gurekin kontaktuan. Edo bestela zuzenean departamentura ditura ere azalduko dizuete ongi eta lagunduko dizuete zuen ikastetxeko egoera aztertzen. Bai, aipatu nahi nuen, estatu mailako leku aldatze izan da, badagoela lanpostu ibiltarira atxikipena, hemen, horraren izanteari begira, baina lanpostu ibiltarira atxikipena ere eskatzeko epea dagoela zabalik, baina hau bakarrik dagokio Nafarroa osoan pertsona bati, Korteseko irakasle bati. Orduan lasai, Korteseko irakasle hori ez bazarete, lasai egon ze ez dauka honek zuentzako inogo interesik. Eta Kortesekoa hemen baldin badago eta interesa izango balu, gauza bera, deidezala sindikatora edo departamentura, ze azaran lautik 8 izango da atxikipen hori eskatzeko tartea. Bale? Begira hori pasatzen lehenengoan. Bale, eta azkenik kontatuko dizkizugu labur-labur aurtengo aldaketa nagusiak zeintzuk diren, bale, kontutan hartu dezazuen. Lehenengo eta badago aurten egoera berezi bat, dela paiko funtzionarioek, galdera asko jaso ditugu, ea daukaten aukera edo eskubidea leku aldatzenetan parte hartzeko, eta erantzuna da ez. Paiko foru funtzionarioek ez daukate aukerarik, badirelako beste kidego batekoak, ez direlako estatu mailako irakasle kidegokoak, bai? Orduan aurten ez aukerarik egongo. Gero aurten ere berezia da edo berria da praktikaldian daudenak, lehenengo aldiz prorroga edo praktikaldiak prorrogatzeko aukera izan dutela eta ez dutela inolako galerarik izango beraien lankidekiko edo momentu berean oposaketa gainditu zuten lankidekiko, ez? Zeren aukera zuten iaz leku aldatze lehiaketan parte hartzeko eta berez aurten berriro ere parte hartuko dute eta merituak aurkeztuz, beraien lankideak bezala, bale? Hori sententzia bat egon zen eta horri esker, egoera hau, eta hemendik aurrera mundu guztiak praktikaldiak prorrogatzeko aukera izango du, baldin eta zenbait baldintza betetzen baditu. Lanbide heziketako irakasle teknikoak ere, bigarren hezkuntzako irakasleen kidegora pasatzen dira, eta beraiei kontatzeko aintzinatasuna kontatuko da zeuden funtzionarioz ziren kidegoan bezala. Bai, urte bakoitza kontatuko den ziren kidegoan bezala. Orduan, hori ere, errekuntza bada urtengo lanbide heziketako irakasle hauentzako, eta azkenik hau denoi eragiten digu gutxo gara bera, praktikaldiko izan ezik, meritoen baremoan aldaketa handiak gaude, hau gehien bat, hainbatetan parte hartu duzuen hautzat, jakin, aurten meritoen baremoan aldaketak daudela puntuazioan, eta orain aletuko ditu aldaketa hori. Hori baremoaren pixkat aurrerago azaltzen. Hori da. Plantillak, leku aldatze lehiaketan, azkenean parte hartzen du pertsona batek leku aldatze lehiaketan, beste ikastetxe batera mugitzeko asmoa duelako. Baina nola jakin beste ikastetxe horretan, nahi dudan ikastetxe horretan tokia dagoen edo ez? Horretarako, Nafarroako Hezkuntza Departamentuak argitaratzen ditu plantilla batzuk. Plantilla hauek ematen digutela momentu zehatz bateko argazkia. Ez dute errealitatea 100% islatzen. Aldaketak egon daitezke argitaratuak izan direnetik leku aldatze lehiaketaren ebazpenera, eta gero leku aldatze lehiaketaren prozesuan bitarte aldaketak eman daitezke ere bai. Orduan, da zerbait orientagarria eta bai dialogor bat egiteko erabili dezakegu. Abenduan ere argitaratuko dira berriro ere plaza. Bai. Momentuz ditugu behin-behineko plantillak. Ze Angelak orain esan duen bezala, abenduan bera argitaratuko dira behin-betikoak. Momentuz ditugu behin-behinekoak. Eta behin-behineko horietak hartu ditugu bi adibide.
Batetik, haur lehen hezkuntzako ikastetxe batena, Andosiakoa, eta bestetik, bigarren hezkuntzako instituto batena, Burlatakoa. Lehenengo kasuan, Andosiari dagokionez, begira, zutabeak daude 6 zutabe, eta zutabeak antolatuta daude binaka. Lehenengo bi zutabeek erreferentzia egiten diote plantillari, bai? Eta binakako honetan, beti ezkerrekoak adieraziko digu lanpostu hori dela arrunta, eta eskuinekoak adierazten du dela ibiltaria. Beste ikastetxe batera ere desplazatu beharko garen. Bigarren blokean, esaten digute plantillako lanpostu horietatik zenbat dauden beteta, aurrekoan bezala ezkerrekoan arruntak eta eskuinekoan ibiltariak, eta azkeneko bi hauek bi zutabetan markatuta daude plantillan zenbat bakante dauden utxik, zenbat plaza dauden utxik. Ezkerrekoan arruntak eta eskuinekoan ibiltariak. Adibidez, hartzen badugu bigarrena, haurrezkuntza erderaz, hartuta, haurrezkuntza erderaz, esaten digute plantillan daudela bi plaza. Eta bi plaza hauek direla arruntak. Hau da, ez naiz desplazatu beharko beste ikastetxe batera. Bale, bi plaza hauek nola daude? Okupatuta edo utxik. Bai, joan barnez urrengo bizutabetara. Eta hemen, beteak daudela esaten du. Bale, eta azkeneko bietan, orduan, utxik zen badaude, 0. Ados. Besterik gabe aipatuko dut hori, hemen I honek adierazten duela plaza hauek, kasu honetan haurrezkuntzako bi hauek, badutela ingleseko profila, eta orduan, hauek aukeratu nahi izan ez gero aplikazioan, zehaztu beharko genuke aplikazioko puntu batean, bale? Plaza elebiduna bezala. Gero egingo dugu aplikazioaren azalpen zehatza, baina jakin hemen, ia edo profilen bat agertzen bada, markatu behar dugula horrela. Ezaugarri horiekin markatu behar ditugula plazak, bale? Aplikazioan. Eta gero hemen, badaude plaza batzuk, kasu honetan adibidez, gorputz heziketakoa agertzen da negatiboan, bai, kostatzen zela. Bale, jendea sartzen ari da eta gu baimen eman behar dugu. Bale. Minusean agertzen diren plaza hauek dira lehen aipatu ditugunak, suprimitzeko aukera dutenak, bale, eta hemen plaza plantillan adierazten digutena da, kasu honetan, gorputz heziketan dagoela pertsona bat, plaza hori okupatzen, baina realitatean ez dago lan nahikorik, lan karga nahikorik pertsona horrentzat. Horregatik agertzen da hemen negatiboan. Pertsona honek momenturen batean erabakiko balu bere plaza ezabatzea, plantillatik desagertuko litzateke bakante hori. Bai. Eta gero, bigarren hezkuntzako ari dagokionez, hemen ere 6 zutabe daude, baina 3 antolatuta agertzen dira. Lehenengo 3 zutabek erreferentzia egiten diote erderari, eta hurrengo 3 zutabeak euskarari. Kasu honetan, askatasuna denez, euskerako instituto bat, erderako zutabeak denak daude 0arekin, eta euskerakoetan ikusten dugu benetan, nolakoak diren, filosofia adibidez plantilla zen badaude 2 okupatuta bat, bakanteak utxik bat. Lengua castellana literatura, berdin, plantillan 5, okupatuta 4, bakanteak bat. Bai? Hau da, plantillek ematen diguten informazioa, baina esan duguna, plantilla hauek aldakorrak dira, eta ematen diguten momentu zehatz bateko informazioa. Orduan, a ber. Horregatik esaten dugu eskaera itxuan egiten dugula. Angelak lehen aipatu duena, behin betiko plantilla argitaratuko dute abenduan. Tarte honetan, sartuko dira, jubilazioaren bat eman bada, edo horrelako kasuren bat, sartuko da plantilla horretan agertuko da. Lekualdatze lehiaketaren prozesuan, sortatuko dira erresultak. Eta zer dira erresultak? Erresultak dira, adibidez, pertsona batek destino bat duena, nik badut destinoa Bernat Etxeparen. Eta erabakitzen dut parte hartzea. Esleitzen badidate beste gauza bat, beste plaza bat, lekualdatze lehiaketan, nik
utziko dut utxune berri bat Bernart Etxeparen. Orduan, zen niri esleitu diate bat, orduan sortuko da erresulta bat. Bai? Nola sortu daitezke ere, plaza bat esleitu didate, eta gero erabaki dut, definitiboan naizen ez aukera dut uko egiteko, uko egiten dut, eta orduan mugimendua domino efektu bat sortzen da. Zergatik, ze nik sortu dudan bakante hori beste pertsona bati ere eskaini diote. Imaginatu, niri eskaini diote bat Patxilarra Intzarren, eta nire Bernart Etxeparekoa eskaini diote Angelari. Angelak sortzen duen utxunea ere beste pertsona bati esleituko diote. Eta horrela sortzen da domino efektu bat. Nik uko egiten badiot esleitutako plaza horri, Angela ere gelituko da bere plaza hori gabe, esleituko diote beste bat berari, eta horrela domino efektu hori emango da. Espero du soinu ongi entzutea, zer iruditzen zait badagoela olako jartzun bat, lehen ez zegoena, bueno. Jarrituko dugu pixka bat, bale? Plazekin, bale, mi esker. Bale. Txatean aserren diguten non geratuak ginen. Bale. Jo, sentitzen dugu, Bai, sentitzen dugu. Badira plaza batzuk, ofizioz, derrigorrez, ezin dizkigutenak esleitu. Bale? Hauek zehaztuta daude deialdiko 5. eranskinean. Baina badira, maisu maistren kidegoan, badira lanpostu bereziak, helduen irakaskuntza, gutxiengo kulturalak, zonaldekoak, edo DBH-ko lehenengo eta 2. mailako lanpostuak, lanpostu ibiltariak direnak ere ezin dizkigute derrigorrez esleitu, kartzelako lanpostuak eta atzerreko hizkuntzako profila duten espezialitateak ez da ere. Zer esan nahi du honek? Imaginatu nik dudala, adibidez, praktikaldia egiten ari naiz, oposizioa gainditu berri dut eta praktikaldia egiten ari naiz, markatu behar ditut guztiak. Baina, hoien artean, badaude batzuk ibiltariak direnak eta nik ez dut kotxerik, edo ez dut kotxerik hartu nahi, eta ez zaizkit interesatzen. Justo, ibiltariak ezin dizkiate derrigor esleitu. Ordan, aukera izango nuke, hoiek ez markatu eta plaza horiek ez dizkiate inoiz emango. Beste plaza batzuk bai dira derrigorrezkoak, ezin dut esan, ezin dut joan kortesera, ez zaidanako interesatzen, oso urruti dagoelako, nire etxetik, eta ez dut markatuko, hori bai esleitzen aldizute derrigorrez. Baina, aipatutakoak ibiltariak, kartzelakoak, helduentzat direnak, badaude zerrendatuta 5. eranskinean, eta horiek ezin dizkigute esleitu derrigorrez. Eta 2. hezkuntzakoen eta lanbide heziketakoen kasuan, ezin dizkigute derrigorrez edo ofizioz esleitu, derrigorrezko espezialitate edo profil bat duten plazak, atzerriko hizkuntzako profila duten espezialitateak, eta esparruak edo ambituak izenarekin izendatuta agertzen diren plaza horiek. Bai? Ordan horietan ez dugu interesik, hobe ez markatzea aplikazioa. Beraz, ATP-an bezala ez gaude behartuta ibiltariak hartzera. Galdetu dute hori txatean, eta horrela da, ibiltariak ez dira derrigorrezkoak. Agertu behar da plaza ibiltaria bezala, plantillan. Bueno, orain, nongi iruditzen bazaizue, jarretuko dugu pixka bat azaltzen nola den departamentuak habilitatu den aplikazioaren erabilera, eta zer aurkituko dugun. Sartuko nahi zuzenean, ezpera hemen kaptura batzuk egin ditugu, teknologia faiatzen badu edo, eta orduan, hemen irekitzen zaigu, hori da, estatu mailako lekualdatze lehiaketaren aplikazioa, eta hemen aurkitzen duzue oinarrizko informazio guztia, norentzat den, ze agiri aurkeztu behar diren, baita araudia ere, eta aipatutako anexoak eta hemen daude, eta gero tramitazioa, bai? Tramitazioan, badago hemen parte hartzeko eskabide aurkezteko tokia, hemen epea aipatzen da, jarraibideak, eta hemen klikatu ezkero, eta klaberen bitartez, nila jarri dut nire klabeko kontraseina, eta irekitzen zengu orrialde hau, eta bertan programan sartuta, badaukazu aukera euskeraz ere jartzeko, bale? Programan sartuta, eta beti... Horrekin abisatzen digute horria ez dela epe luzez mantentzen horrian dugun informazioa, bale? Eta etengabe nolabait joan behar garela gordetzen badazpada. Edo egiten eragiketaren bat, o zerbait aplikazioaren barruan zebestela informazioa galduko dugu.
Oso garrantzitsua, bai, zirriborroak sortzeko aukera dago, eta, bueno, hori oso importantea da. Orduan, hau da, aurkituko dugu lehenengo gauza, eta hemen dago aurtengo lehenengo nobedadea. Berriak zarete honontzatez, baina besteentzat bai. Beste urteetan bazegoelako aukera ofizioz berresteko departamentuak ematen zegun nota edo beste urteetako nota. Eta hemen agertzen zen atal bakoitzean, hemen dago 6 puntu bat, baina lehen zeuden atal guztiak eta genekoan puntuazioa. Aurten baremoan oso aldaketa esanguratsuak daudenez, den aurkeztu behar da berriz eta egin duten eszepzio bakarra 6 puntu bat atalean da direla argitalpenak edo publikazioak, bai aldizkariak, bai liburuak. Kasu honetan, bai, berretxe daiteke honi buruzko informazioa, nire kasuan ikusten dut ere 0 puntua dauzkat, beraz, berdin izango litzateke bat edo beste hautatu. Automatikoki sartzen mundu guztiari agertzen zaio goikoa, ofizioz bestearen. Gehienak ez da atal bat normalen jendeak bueno, denetarik dago, duena. betea baduzue jakin iaztik ona zerbait berria izan baduzue, horretarako aukera ematen duena. Naiz eta ofizioz berretxi jartzen du 2023ko azarotik. Orduan, aurten gauzak egin badituzue, horiek ere gehitu ahalko dituzu. Eta beste gauzatxo bat, seguruenik ez da askoren egoera izango, baina 2010-2011ko leku aldatze bilaketa horren ondoren parte hartu baldin baduzue, aukera duzue 6 puntu bata berresteko. Bestela, ezingo duzue berretxi, eta zuzenean dena entregatzeko, baina proposamena emango dizu aplikazioak zuzenean, zuen datuak sartuta emango dizue zuzenean, edo berresteko edo ez. Dena den, sartuko netxatean, aurten esandakoa gehieno, dena aurkeztu beharko dugu, denok ez desatearren. Praktikaldean gaudela merituak ezin ditugu sartu, ez da hori da, praktikaldean zaudetenok. Praktikaldean zaudetenak oposizioa orain gainditu duzuelako, ez. Praktikaldi atzeratua egiten ari zareten horiek, bai. Hori da, bai. Prorrogatu da duzuen. Orduan, hemen, bueno, pasako naiz, bai, nire datuak pasatu ditut, eta hemen aurkitzen ditugu espezialitateak, bueno, hemen espezialitateak jarrian ditugu, eta galdera ikur honetan, agertzen zaigu, ez bat zaudete familiarizatuta webgune honekin, zer esan nahi duen ikur bakoitzak, bai? Orduan, arkatz edo boligrafonik klikatu ezkero, nik aurkeratu dezaket, espezialitate, bat, nik adibidez, edukazion primaria, ezakit zergatik jartzen da gaztelera, bueno, fin. Hautatu dut, gordetzeari ematen diot, eta gordetzeari ematen diot, arkatzari eman nahi dion berriz, eta arkatzari berriro eman da, irekitzen zait, bigarren bat. Espezialitate bat aukeratzen duzuen bakoitzean, gorde behar duzuen, bale? Berdin, plazak aukeratzeko momentuan. Plaza bat aukeratzen duen bakoitzean, gorde behar dugu. Eta honekin borratu daiteke, bai? Ikusiko dugu aurrerago ere. Hizkuntzekin berdina, interesa baldin badut, bai euskeraz, bai gazteleraz parte hartzeko, hemen izango litzateke tokia hori aukeratzeko. Gero hemen daukagu lehentasunezko eskubidea, eta hau lotuta dago lehen azaldu dugun suprimitzeko plaza hoiekin, bai? Ematen dizuelako hemen aukera jartzeko ikastetxe aukeratzeko lehentasuna, edo herria edo eskualdea aukeratzeko lehentasuna. Bai, hori bakarrik kaso hoientzako. Hemen ere badaukagu beste kasuistika nahiko berezi bat, dela lau kide, bueno, 2 edo 4 kideko talde bat egin ezkero, denek provintzia berera salto egin baduzu elkarrekin, badago aukera, gazteraz konkurrentzia ez da, deitzen zaio, batera aurkezteko eskubide hau erabili daiteke, baina beti ere denei eman beharko liekete zonalde horretara, bale? Honi buruzko informazio gehiagoneko bazenute, kasu horrekin zaudetelako, tentatuta edo, gurekin harremanetan jarri, ez gara luzatuko. Eta azkenik, hemen daukagu ja leku aldatze lehiaketako eskaerak egiteko tokia. Inportatzen egun edo toki importantenetako bat. Boligrafoari eman da, zabaltzen zaigu aukera, lehenengo zerrendan jartzeko zentro bat. Kasu honetan, Nafarroa, baina gogoratu estatalean gaudenez, beste erkidegoak ere, Euskal Autonomia Erkidegoa, edo beste dozein erkidego aukeratu litekena, bale? Gipuzkoa, Bizkaia, kasu honetan lurraldeka dago. Nafarroan utziko dut, xagoa kaso egiten didan, eta herri hautatuta adibidez Iruña jarri dezake, norbait sartzen, bale, sartuko dut, hori 2 pertsona zen zain, onsongi. Ikusut horrela denak barruan.
Kaixo, falta zineten hoi. Bale, orduan herrialde aukeratuta gero, ikastetxera pasako nintzateke, eta hemen, bueno, pues, nik nahi dudan zentroa aukeratu dezaket, eta gogoratu mugitu behar dela barra hau. Ados, hemen informazio gehiago dagoelako. Espezialitatea, hemen esan bezala, aukera. Jartzen dira nire aukera guztiak beti, baina eskola guztietan ez daude aukera guztiak. Jakin behar dugu ere, zer gauza existitzen diren. Dena den jartzen badugu existitzen ez dena, ez daigu tokatuko. Aplikazioa ematen dizu aukera edozein gauza jartzeko. Hori da. Baina ez badago plaza hori horrela zehaztapen horiekin kontenplatuta plantillan, ez dizute esleituko. Adibidez, elorrin, ez dago baskuentze hartzeko aukerarik, ez daukatea generoa, beraz, ez luke zentzurik izango nik hor klikatzea. Hizkuntza euskera, ateratzen uste dut bakarra jarri dudanez, ateratzen markatua, gaztelera ere sartu izan banu, izango nuke aukeratzeko, lehen plantietan ikusi dugun bezala, gaztelera edo euskera jartzen du beti, nire kasuan euskerako plaza da, eta plaza elebidunetan soilik, aukeratu daiteke, perfil linguistiko ingles, frantses, alemaniarra, bale? Eta horrean, ibiltaria hori da. Interes oso ondia baldin badugu, eta hau gehien bat herrietan gertatzen da, ez beste Iruña, baina gerta daiteke ere bai, interes handia badugu zentro batekiko, ez dago gaizki egitea eskaera bat normala, ibiltaria ez dena, eta sartzea bigarren eskaera bat ibiltaria dena. Nolabait ere, gure aukerak biderkatzeko sortuko balitz plaza ibiltari hori eta guk jarri badugu, aukera izango genukelako hori aukeratzeko, bale? Orduan, hau gorde egin zait, eta ikusten da ordena bat dela. Nik orain beste bat sartu dezaket hemen, gauza bere egin, eta zerrenda oso luzea egiten baduzue, bueno, zirribor, bai? Jarriko dut ez bada ikusteko, bai. Arbizu jarri dut, espezialitatearen hezkuntza, eta euskera markatuta dago, horrela utziko nuke, gordetzari mandiot, damutzen banaiz ordenarekin, badaukat aukera, hemen klikatuta, ordena aldatzeko. Eta hemen, bat zenbakia jartzearekin, aldatu egiten dit ordena, gordetzari eman eta gero. Bai, orain pasako da, elorri bigarren postura izatera. Hau oso interesgarria da, zerrenda oso luzea egin behar duzuen otzat, gehien bat, behin betiko plaza duzuen otzat, edo praktikaldean zaudeten otzat, oso zerrenda luzea egin behar da, eta batean damutu egiten bat zara ordena, hor dago aukera. Gogoratu ere, hemen daukazuela, txata barkatu, zerbait daukatenen, ez berririk ikusten, ez hau lengoa da. Bueno, galdetu berriz, agian ez dugu ikusi eta... Segituko dugu eta bestela. Nahi nuen esan, zirriborroa gordetzea komenigarria dela, gogoratu, denbora asko pasatzen bada, edo kafe bat atzera joaten bagara, dena desagertu daitekela. Beraz, lasai egon, zeren gero zuen zirriborro guztiak gordeta egongo dira. Bale? Urrengoan sartzen zaretenean aplikazioan, automatikoki emango dizue aukera berreskuratzeko zirriborro hori. Eta, imaginatu, entregatu duzuela ja parte hartze eskaera horri bat. Eta handik bi egunetara, damutzen zaretela, eta beste orden bat entregatu nahi duzuela, edo aldaketaren bat txertatu nahi duzuela. Lasai, entregatu dezakezu berriro parte hartze eskaera berri bat egin, eta programak aurrekoak nolabait apurtuko ditu, eta gordeko du bakarrik azken entrega. Bale? Hori da. Hemen ikusi duzu egin dugu kaptura bat eta horrelako eredu bat sortua genuen, azaldu dizuegu da nagoeneko, hemen ere zirriborroa nola gorde, eta bigarren kasu horretan ikusten da gordetako zirriborroa. Hemen ikusten da nola gertzen den zirriborroa. Gero hor klikatuta, zuzenan eramaten zaitu zure zirriborroa. Orduan gomendioa da, joatea egiten zirriborroak. Poliki-poliki, badaude 3 aste egiteko. Oso ongi. Badago denbora. Dokumentazioa eta merituei dagokienez. Non aurkitzen dugu atal hau, berdin, aurrekoan egin dugun bezala, parte hartzearekin egin dugun bezala, lekualdatze lehiaketako horri aldean bertan, tramitazioa atalean, badago, erderaz atera da orain, jarriko dut euskeraz. Vale. Tramitazio atalean, merezimenduak aurkeztea atalean, hor klikatuta, hemen berdin azpikaldean, badago beste botoi bat, merezimenduak aurkeztea, eta irekitzen dena da
erregistro elektroniko bidez bidalketa bat egiten dugunean ateratzen den pantaila bera. Badago ja zati bat, kaptura bat egin dugu, hau, badago ja zati bat beteta, eta orduan hurrengoari eman, eta gero sartu behar ditugu datu pertsonalak, eta 3. puntuan bai, dokumentuak sartu behar ditugu. Hor sartu behar dugu, meritu bezala baloratzea nahi dugun dokumentu guztiak sartu behar ditugu. Hor, gehi dokumentuaren entrega egiteko fitxa. Bueltatuko naiz berriro, deialdiko web horrira. Berriro hemen nago, tramitazio atalean, merezimenduak aurkeztea. Eta hemen alde batetik dugu, merezimenduak aurkezteko gida, importantea, begiratu, printzipioz dena eskaneatuta bidaltzerekin nahikoa da, eta ongi zenbakituta eta izendatuta, listo, publikazioen entrega bai da pixka bat berezia, eta hor zehaztuta dago. Eta hemen badago entregatzeko fitxa. Merezimenduak egiaztatzeko agiriak, entregatzeko fitxa. Hau, nire pantailako irekitzen bada. Eta gaizki ikustea zutenean nola irekitzen direk gauza guztiak. Eko gomen txatean gaita. Nahi duen, zena aurkezpenekoa deliko. Hemen badago horrelako txantilloi bat prestatuta hasieran jarri behar dituzue zuen datuak, eta gero, joan behar zarete atalez atal, baremoan agertzen diren atalez atal, betetzen. Baina, aurten txertatu dute berrikuntza bezala, batzutan dago esaldi bat urdinez. Urdinez dagoenean da ofizioz hezkuntza departamentuak txertatuko duelako puntuazio hori, bai? Hau da, lehenengo atal honetan antzinatasuna, guk ez dugu informazio hori gorri behar. Badute ja hezkuntza departamentua arduratuko da informazio hori bolkatzea leku aldatze lehiaketako zentralita horretara edo dena delakora. Bai esan, antzinatasunari buruz, guk ikusi dezakegula zerbitzu horrian, aplikazio edo webgune horretan dagoen zerbitzu horrian, ikusi dezakegula departamentuak ze zentrotan egon garela ikusten den edo zer dagoen hor zerbitzu horretan, eta ez dago gaizki begiratu bat ematea hor gauden, garaizi biliko ginateke esateko aizue, ez diazue zentro hau aintzat hartu edo akatxin bat egongo balitz. Akatxak gertatzen dira topo guztietan, baina hor daukazu aukera ikusteko. Gero erakutsiko dizu egunon dagoen zerbitzu horriaren eskatzearen. Berdin hemen egin behar da bat zenbakitu lehenengo dokumentua eta hemen izendatu. Horrela, joan betetzen fitxa osoa eta listo. Hau ere entregatu behar da. Merezimenduen aurkezte horretan, hemen ere entregatuko dugu fitxa hau. Igo behar da beste dokumentu bat bezala. Hori da. Eta oso interesgarria da, eta aurten jarri dute hau lehenengo aldiz, hemen parte hartzaileak aurkeztu behar duen dokumentazioa. Zen ere aurten, aipatu dugu, baremoan aldaketa handiak egon direla, eta berriro dena aurkeztu behar dela, baina berrikuntza batzuk egon dira tartean, eta departamentuak entregatuko du informazioaren zati bat, eta beste bat guk entregatu beharko dugu. Hemen klikatuta, agertzen da, atal bakoitzeko informazioa zeinek entregatu behar duen. Ea parte hartzaileak entregatu behar duen, edo hezkuntza departamentuak ofizioz entregatuko duen. Orduan zuek fijatu, parte hartzaileari dagokion zutabean, markatuta dagoen hori, entregatzea izango da zuen ardura. Eta hemen jarrita genuen meritoen fitxa, entrega egiteko fitxa, baina hau ja azaldu dugu, hori da. Ez zegoen zerbait hor gorri jarrita, ez dakit, bi aldiz ez garenari, ez dizu sartzen ez erukitzera, ez dizu sartzen. Txatean bai gaudela galderak, ikusperik dugun. Praktiketan gaudena merezimenduak hori erantzun dugu. Ega edo ze bata, ega edo ze bata lehenengo lerroan jarri behar da, euskalduna bada plaza, ez? Ez da lehenengo lerroan jarri behar. Badaude bi toki, bat edo beste, hau jartzeko, hori azalduko dugu, bale? Lasai azalduko dugu laurentxe. Ikaste guztiak bateratuak doaz, baina zerrendan banan jarri behar dugu, ikastela jarretan nahikoa. Hemen
aldaketa importantea egon da. Orain arte, zehaztapena eta oso modu zehatzean agertzen zen argibide horietan, formakuntza guztiak dokumentu bakar batean egon behar zirela. Aurten, ez. Aurten Hezkuntza Departamentuak ofizioz entregatuko du hezkuntzak ziurtatutako dokumentazioa, eta gainontzekoa guk entregatu beharko dugu, parte hartzaileak entregatu beharko du, zenbakituta banan-banan. Dena den gero baremoan sakonduko dugu eta azalduko Bai. dugu pixkat hobeto. Beste pertsona batek ere galdetzen du merituak entregatzerakoan gure zerrendako posizio aldatu daiteke, ezta? Bai, aldatu egingo da. Hori. Sortuko da zerrenda berri bat. Bai. Hori da. Vale, bueltatuko gara datetara, vale? Leku aldatze lehiaketa da prozesu bat azkenean ikasturte osoan zehar luzatzen dena, orain azaroan izango da parte hartzea, abenduan lehen esan dugun bezala argitaratuko dira behin betiko plantillak, eta gero otsaila aldera, eta hau importantea da, argitaratuko da partaideen zerrenda eta bakoitzaren merituak. Eta 10 egun egongo dira erreklamazioak egiteko. Orduan, importantea da hor adi egotea eta ziurtatzea eman dizueten puntuazioa zuek kalkulatutakoa dela ziurtatzea. Zer bestela 10 egun dagoen, bale? Eta jankizazue akatsak egiten direla, iaz, Bai. sindikatu guztietatik egoten gara beti tribunaletan, partekide bezala, eta saiatzen gara gauzak aliketa hoberen egiten, tribunaleko jendea bezala, eta hankasartzak egiten dira, eta jendea doa, dena barematu gabe, orduan, komeni da, bidali baino lehen, zuk egitea aurreikuspen bat zer espero duzun ematea, eta gero jasotzen duzunean behin-behineko puntuazio hori ere, arreta hundiz aztertzea, hankasartzak egiten direlako. Ez eman ontzat, beraik ematen dute. Bai. Vale, gero, martxoaldera, martxoaldera, behin-behineko destinoen esleipena izango da. Lehenengo bazten bat argitaratuko da, eta behin-behineko esleipenekin. Eta hemen, dagoeneko behin-betiko destinoa duten pertsona horiek, aukera izango dute prozesuari uko egiteko. Horiek bakarrik. Hau da, oposizioa gainditu duten pertsonek aurten, esleitzen dietena esleituta, ezin dute uko egin. Bai? 5 lan egun daude prozesu osoari uko egiteko, behin betiko uko egiteko, eta norbaitek uko eginez gero, sortuko dira berriro domino efektu hori egin aipatu duguna, emango litzateke. Eta aldaketak egon daitezke. Behin-behineko esleipenetik, behin betiko esleipenera. Behin betiko esleipena kalkulatzen dugu, beste urtetakoa aintzat hartuz, maiatzaldera argitaratuko dela. Eta honi, bai, ezin zaiola uko egin. Gauza batetaz gogoratu nahi, otsailean, agertzen direnean partaideen zerrenda horretan meritoak zer eman diguten, askotan tribunalak, dokumentu bat ez dagoelako osorik, agen atzekaldea ez dugulako entregatu, edo ez delako ikusten, batzutan subsanatzea eskatzen dute. Adibili behar da, zeren batzutan, eta hori ere argitaratzen da webgune horretan, orain ikusten egon garen horretan, argitaratzen dira subsanatzeko dauden kasuak eta pertsonak. Orduan, adi egon, zen hor dago epe bat ere, subsanatzeko eta titulu hori berriz emateko. Eta gero badago beste epe txiki bat, ez dena zabaltzen asko, baina reklamazioak eta gero beste bigarren erreklamaziorako fase bat dago. Ez dute oso agerian egiten kaso gutxi dira, baina erreklamazio honetan sartuak bazaudete, adi egon zeren bigarren alditxo bat, oraindik bigarren aldiz erantzuteko aukera badago, bai. Beraz, horrelakoetan, edo sindikatuan, edo, bai, adi egon, gerta daiteke aukera hau. Eta orduan, zer gertatzen da leku aldatze lehiaketa honetan ez badut behin betiko plazarik lortzen? Behin betiko plaza, baldin baduzu behin betiko eta zaritzute ematen nahi duzuna, ez da zer gertatzen, baina ez badut lortzen, kasu honetan udako esleipenetara joango zinatekete eta ATPC-an parte hartu, hurrengo ikasturterako lanpostua lortzeko. Interinoen horretik pasako zarete eta urrenkera hemen jartzen dugun urrenkera jarraitzen da. Lehenengo eta behin, zerbitzen ikuzunetan dauden pertsonak osasun arrazoiengatik daukate eskubide aukeratzeko plaza, gero lankarga ezarengatik desplazatutako pertsona horiek, zen azken batean kendu diete beraien postua eta bidali dituzte beste nonbaitera, bidali behar dituzte, gero gongo ziren hemen behin-behineko destinoa duten funtzionario horiek hemen aukeratzen dute,
Eta gero, pues, badaude beste egoera hau. Adibidez, pues, seme-alabaren zaintzagatik edo salbuespenezko egoera batengatik emandako zerbitzuaren gizunak, praktikali egiten ari diren funtzionarioak, bueno, ikusten duzue. Bai, hori izango litzateke hurrenkera eta ondoren interinoak, etorriko litzateke. Eta merituen baremoarekin sartuko gara, badaukagu beste galdera bat, ez dunan baterek uzten atzean, A ber. Nik uste dut, Joseba dena ez dugula ikusi, ezta? Ez, behin betiko destinoa duenak, behin-behinekoan uko egiten badu, bere aurreko ikasturteko eskolarekin geratzen da, bai, ez duzu plazaren galtzen, hori da. Zuk behin betiko plaza daukazu, jartzen duzu zerrendatxo bat, jartzen dituzu hiru ikastetxe. Damutu egiten zara, esaten duzu ez prozesuari uko egingo diot. Bueno, pues kasu horretan geratzen zara zure plaza. Oso argi izan, uko egiten badiozu esleitutako plaza horri, uko egiten diozula prozesu guztiari, hor bukatzen dela. Eta era berean, zuk onartzen baduzu behin-behineko destino hori, aurrera zoazela prozesu guztiarekin. Eta gerta daitekeela ere, zuk 3 zentro zerrendatu zenituen, zuri bigarrena esleitu zizuten eta oso pozik zinen, aurrera egiten duzu ez duzu uko egiten, eta batean behin betiko zerrenda argitaratzen denean, zure 3. postua esleitzen dizute. Zergatik, domino efektu hori gertatu delako. Bale. Azkar, bale, galdetzen dute ere, lehatxiko tutorea izan da, euskerako plazak hautatu daitezken, habilitazio baldin baduzu, baskuentzeko irakasle izateko, eskatu behar dituzu habilitazioak, bale? Eta suprimitu eta desplazatuaren artean, desplazatua mugitua dago lankarga ezarengatik, eta suprimituak eskatu dira bere plaza desagerraraztea eta baina utziko dio plaza hori existitzeari plantiletan. Bai. Bai. Jarretuko dugu, baremoarekin. Bueno, baremoak ditu, ea joaten izan atzera. 6 atal ditu. Antzinatasuna, katedradun izatea, merezimendu akademikoak, hemen ez daude aldaketarik. Merezimendu akademikoak, bai, hogezke jarri dugu. Nik uste dut hemen, bai, dagoelari ikusiko dugu. Horren repasatuko dugu, sartuko gara. Zuzendaritza kargoak eta beste funtzioak, hau ere igo egin da, gehienezko puntuazioa, trebakuntza eta formakuntza, bai, hori sartuko gara. Eta beste merezimenduak. Berria, lehen Maitarek esplikatu du, irakasleen prestakuntza atalean, klikagarria da, baina ez nahi sartuko pixka larre gabiltzalako, edo klikatuko dut. Igual interesgarria dago ikustea. Venga, sartuko naiz. Bai, eta badaukate zabale gainera, Hemen daukat zabalik nirea. Bai, hau agertzen da, jartzen badu nire kontraseina, hemen klikatuta hau zabaldu egiten da, hau da nire ziurtagiriak dira, azken urtekoak. Eta hori, lehen Maitanek esplikatu du irakasle prestakuntza, eta hau da, departamentoak egituen nobedade bat, eta, bueno, bai, aposto egin dute honen alde, eta nik uste dut denon besederako. Eta hemen ikusten dira, departamentuan egin ditugun formakuntza guztiak, baita ere berrikuntzako ikastaroak, desberdintasun bat dago, horren azalduko dugu, eta baita ere, adibidez, tutoretzak egin baditugu. Bai, tutoritzatu badugu, graduko norbait, edo inkluso tutore izan bagara, funtzionarioak diren praktikaldietako norbait. Bai, hor agertzen dira, eta gainera, bueno, hauek sortzen dituzte, 2 ziurtagiri. Orain azalduko dut. Orduan, aurkituko ditugu esandakoa, formakuntza jasotzen duguna, hori da 5.1, formakuntza guk eman baldin badugu formakuntza departamentuarentzat ere agertuko da hor, agertuko da ere bai digitalizazioaren ingurukoa, hau berria da, agertuko da ere bai innovazion edo berrikuntzako horiek, berrikuntza jartzen zuena, agertuko dira tutoretzak eta 6.5 berria dela, orain gogoratuko naiz zer den. Markatu ditugu fosforitoarekin aldaketak izan dituzten atal horiek. Eta horrein jango gara ikusten, puntuz puntu, baremoan, atalez atal, zer den baloratzen dena, zenbateko puntuazioarekin, eta hola. Lehenengo puntua da antzinatasuna. Puntu honetan ikusi dugu ere dokumentuen merituen entrega fitxa horretan, antzinatasunari dagokiona departamentuak ofizioz ematen du. Baina jakin, 2 bloke puntuatzen direla, alde batetik ikastetxean antzinatasuna eta bestetik kidegoan dugun antzinatasuna. Ikastetxean antzinatasuna, behin betiko gisa dugun esperientziak puntuatzen du
jarri dugu taula horretan, konparatuz orain arte zenbat puntuatzen zuen eta oraingo deialdian zenbat puntuatzen duen. Bale? Adibidez, honetan ikastetxean behin betiko gisa. Lehenengo eta bigarren urtean, lehen orain arte puntuatzen zituen 2 puntu urteko ematen zituzten. Orain aldiz pasatu da 4 puntura. Hirugarren urtean, behin betiko bezala, lortuko ditugu orain 6 puntu, lehen ziren 4. Eta laugarren urtetik aurrera, laugarren urtea barne, lehen 6 puntu ematen zizkiguten urteko eta orain 8 puntu. Bai. Zegoen jendea... Eta orain 8 puntu emango dizkigute. Urrengoan, behin-behineko gisa zenbat puntuatuko dugun, lehen 2 puntu ematen zizkiguten urteko eta orain igo da, bikoiztu egin da. 4 puntu lortzen alditugu urteko. Eta hilabete osoko frakzioak puntuatzen dira 0,3 periodikoarekin. Eta zailtasun bereziko kalifikazioa duen ikastetxeren batean ari bagara lanean, puntuazio estra bat lortzeko aukera izanen dugu. Urteko 4 puntu estra emango dizkigute eta lehen 2 ziren. Kidegoan antzinatasuna, atal horretan ez da aldaketarik egon. Eta atal honetan zenbatzen da interino bezala izandako esperientzia. Bale? Esan dugu informazio hau departamentuak ofizioz ematen duela, baina deialdiko orrialdean bertan, hemen, badugu aukera, araudiaren atal honentzat, oinarrizko informazioa araudia, nahi dut ikusi, oinarrizko informazioa, barkatu. Bai, orain diari nintzen. Oinarrizko informazioa, aurkeztu barreko agiriak, hemen badago aukera egindako zerbitzua konsultatzea, zerbitzu horria konsultatzea. Hori, nahi patu duguna. Gomendagarria da begiratzea orain, ze 26 arte, eskaerak aurkezteko epea esan dugu bukatuko dela, 26an, eta ordura arte ikusiz gero zerbitzu horrian falta zegoela zerbait edo ez dute akatsen bat dagoela. Baduzue tartea, denbora tartea, erreklamatzeko departamentukoekin harremanetan jarri eta zuzentzeko eta ongi aurkezteko. Bale, horregatik, interesgarria da begiratzea hau, akatse baldin badaude zuzentzeko, eta hemen azpikoan berdin jartzen du prestakuntza erregistroa konsultatzea, hau da, orain Angelak erakutsi duena ikasnobakoa, hemendik ere begiratu dezakegu. Interesgarria biak errebisatzea. Bale, hori antzinatasunari dagokionez... Gogoratu interino gisa izandako esperientziare kontutan hartzen dutena, bai? Kidegoan, hori da. Eta urrengo puntua, katedradunena ere zenbatzen da, baina oso kasu gutxi direna ez pasako gara zuzenen horren. Merezimendu akademikoetan gehienez 10 puntu lortzen alditugu. Eta hemen... hemen da duda sartu zaidana, ez 10 puntu dira gehienet, eta ziren gehienet, badago aldaketaren bat, baina ez gehiengo puntuazio horretaz. Bale, kasu honetan aldaketak ez dira asko, baina bai hemen ikusten duzue, doktoretza gradu ondo eta parteko sariengatik lehen 5 puntu ematen zituztela eta orain 6, eta masterretan, adibidez badago 3 puntu puntuazio hori mantentzen da, baina orain arte aukera zegoen master bakarra aurkezteko. Eta orain, hori, baldintza hori kendu dute. Baldin baituzu 2 master, aurkeztuko dituzu 2 master. Eta guan 6 puntu lortu. Gainontzeko ataletan ez dago aldaketarik, orduan pasatuko dut. Eta 3.3 da hizkuntza eskola, musika eta dantza tituluak, lanbide heziketakoak, eta hemen ikusi dezakezuenez aldaketa bakarra da musikako edo dantzako titulo profesionalen bat baldin badutzu, lehen puntuta erdi ematen zutela, eta orain 2 puntu ematen dituztela. Bada? Egakoa, nola lehen galdetu diguten, ez dut zer esan behar zenuen. Ez hori aipatu behar nuen. Bai, egari buruz esan behar nuen, berez, 6.7 atalean kontutan hartzen dela, euskerakoa. Baina, hemen ere kontatzen aldute, ala eskatuz gero. Ez dut ongi esan, ez hemen ere, edo batean, edo bestean. Nahi izatekotan, 3.3. Normalean, 6.7an kontutan hartzen da,
bueno, hemen daukazu aukera agian ingelesa ze bata izateko 3 puntu, gehi master bat beste 3 puntu, eta gehienez 10 puntu dira. Hori, Orduan, egarekin badugu pixka bat, baremoko multzo bakoitzak duen ez gehienezko puntuazio bat, antzinatasunak kenduta, egarekin badugu pixka bat jokatzeko aukera. Eta tal hau adibidez, baldin baduzue ja, gehienezko puntuazio horretan, ba ega sartu dezakezue, edo ze bata 6,7 horretan, eta hortik lortu puntuazioa. Bai, da. dena da jakin dezazue, zer egiten ez baduzue eta ega aurkezten baduzue, 6,7 kontatzen dute zuzenean. Zuk neko bat zendu zerbaitengatik 3,3an kontatzea, instantzia horretan adierazi beharko zenuke. Nahi dut nire euskarako titulua 3,3an kontatzea. Vale, bestela 6,7 doa zuzenean. Bueno, hemen daukagu laugarren puntua, dela zuzendaritza kargoak eta beste funtzioak, eta hemen zuzendari izateagatik puntu gehiago ematen dituzte. Jarraituko dut, bestela mozki datzu, Ba, orduan ikusten duzu, bueno, zuzendari eta olako kargoak izateagatik puntu gehiago ematen dituztela. Pasa dira, lehen 4 puntu urteko, lehen 4,5, eta zuzendari hor ikasketa guri idazkari, 3 puntu. Eta gehienez, 30 puntu lortu daitezke, beraz, bueno, bada modu bat ere saritzeko zuzendariei itzan sartzen den jendea. Eta guk presentatu ditzakegunak dira 4,3, bai? Gris argia jarreta daudenak guk ezin ditugu presentatu, 4,3an bai. Tutore izatea, hemen galdera asko egoten dira. Nola lortu ziurtagiri hauek? Hauek eskolaz eskola eskatu behar dira. Tutore izanagatik. Bai, interinoak ginenean edo funtzionario izan da, ez du axolik. Lehen urte bakoitzeko tutore bezala punto bat ematen zuten, eta orain bat eta erdi ematen dute. Lehen gehienez 5 puntu izaten altziren berak 5 urte tutore bezala, orain 10 puntu direnez, 6-7 urte izango litate. Lasai. Ez da bakarrik tutore izateagatik, baita ere koordinatzaile izateagatik lehen hezkuntzan aurrezkuntzan, bigarren hezkuntzan mintegi buru, departamentuko buru, horrelako ardurak, badaude oso ongi detaiatuak anexo horretan, lehenengo anexoan 4,3an. Begiratu harretaz, hori bai kontutan hartu, urte batean kontutan hartzen badizute tutore izateagatik ziurtagiri bat, ez dizutela emango koordinatzaileagatik. Hau da, ikasturteko eta oso ongi begiratzen da, bakarrik ziurtagiri bat hartzen dizute kontutan. Bera, eta gertatzen askotan, urte batean, koordinatzaile izan zinen ziklokoa eta gainera tutore, hau osoikoa da, bietako bat aukeratu behar duzu. Bale, bietako bat bakarrik emango dizutelako. Dena den biek berdin balio dute, 1,5. Pasatzen duan ongi, eta goaz 5. puntura, hemen trebakuntza eta formakuntza. Igo egin dute, 10 puntutik 15era. Eta gehien bat, importantea, 5 punto bat, hor dagoela gure formakuntza. Pasa dela 6 puntutik, hau da, 600 orduko formakuntzatik, 9 puntura, 900 ordutara. Bale, orduan, bueno, hemen badago tarte bat, formakuntza aurkezteko edo bueno, hori lortzeko. Eta gero dago, 5.2, oso jende gutxik izaten dugula, baina direla guk emandako formakuntzak. Gogoratu hemendik aurrera, ikasnobako edo irakasleen prestakuntzako orrialde horretan agertzen direla hainbat ziurtagiri. Ez denak, nik aurkitu nire kasuan akatzen baten bat horrez dagoena eta nik badaukadana eskuz. Edo agian departamentukoa ez dena. Orduan, ongi kontrastatu zuek duzuena bat datorren handagoenarekin. Baina orrialde horretan baldin badago ez da beharrezkoa aurkeztea. Bale? Eta bagoat, 5.4 berria dena, kompetentzia digitala, orain arte hau ez dena aintzat hartzen, eta hemendik aurrera aintzat hartuko da, hori ikusten duzu ematen den puntuazioa, akreditatze bakoitzarengatik. Beraz, bueno, beste aukera puntu gehiago lortzeko, eta 5.5 ere berria da, eta hau jende askori oso interesgarria irudituko zaio, eta oso importantea, orain arte Cambridge, Oxford, Delft, frantseseko tituloengatik ez zutelako punturik ematen, eta jendearentzat, bueno, horrelako disgustu hartzen zuen oposaketetan bai, baina gero leku aldatzean ez. Eta aurten lehenengo aldiz, emango dituzte gainera hizkuntza eskolako ziurtagirentzako ematen den puntuazio bera. C2arentzat 4, C1arentzat 3, beraz, bueno, hau jende askorentzat oso berri ona izango da. Eta azkeneko berrikuntza gogoratu formakuntzan titulu guztiak banaka entregatu behar direla. Eta ez aztu, ez dut esan, baina ez aztu inoiz atzeko partea. Baldin badauka agian ez formakuntza txikiagoetan, baina formakuntza marduletan baldin badago atzeko partea, importantea da, bale? Hori ere aurkeztea.
Eta azkeneko puntua, beste merezimendua, 15 puntu gehienez, lehen bezala. Hemen aurkitzen ditugu argitalpena, lehen esandakoa. Aldizkariak, liburuak, bai, publikatutako gauzak, 8 puntu ematen dituzte gehienez. Dena den, bueno, hemen botako dut. Nahiko zorrotzak dira argitalpenekin, eta badira zenbait argitaletxe, online publikatzen dituztenak liburuak, hau ezakit komentatu dut zurekin, eta hoiei puntuazio askoz baxuago ematen diete. Beraik badaukate argitaletxeen zerrenda bat. Azken batean, tribunalak badauka olako baremo izkutu bat, ez dakit horrela esan, baina beraiek gauzak zehatzagoak dituzte eta kasu honetan argitalpenak, bueno, jakin dezazuen, besterik ez. 6.2 jarri dut berde fosforitoz, askotan ez garelako hartzen baditugula formakuntzako ziurtagiriak. Bai, orain igual ikasnoan argiago ikusiko dugu, baina begiratu, departamentuko formakuntzetan ea jartzen duen parte hartzea, prestaketa parte hartzea, gazteleraz participación en formación, edo berrikuntza innovación. Innovazionekoa bada, ona doa puntua. Hor jarri dut, 2,5 puntu gehienez horrela delako, baina gero gorriz, hor marroiz, jarri dut gauza bat ere, olako baremo izkutu batean dagoena, iaz, 0,25 puntu ematen zutelako parte hartzeko titulo bakoitzagatik, eta 0,50 koordinatzaile izango bazina. Ez dakigu hori horrela mantenduko den, bale? Pixkat orientatiboki. Kasu honetan ez dituzten orduak aintzat hartzen, baizik eta ziurtagirik. Bueno, ez dut uzatuko, ez baitakigu horrela mantenduko den. Meritu artistikoetan ez dago aldaketarik, eta 6.6an bai dago aldaketa bat, da gradu eta masterreko praktiken tutorea berdina, 0,1 ematen dute, baina oposaketak gainditu ondorengo praktiken tutorea baldin bazara, praktiketako norbaiten tutorea baldin bazara, 0,20 puntu ematen dute urte bakoitzeko. Eta mesedez gogoratu, norbaiten, grado edo praktiketako norbaiten tutore bazarete, 2 ziurtagiri sortzen dira. Bata, ematen ditu formakuntzarako orduak, eta besteak ematen ditu ECTS kredituak. ECTS kredituak kontutan hartzen dira hemen 0,1 emateko. Kontu zeren entregatzen baduzue bakarrik, formakuntza orduak ziurtagiria, ez dakit hornekin gehiago luzatu, bestela galdetu, dudarik baduzue. Orduan ez dizute hemen punturik emango. Emango dizute formakuntzan, 5 puntu batean, baina ez 6.6an, bale? 6.6an puntuak lortzeko, kreditos ECTS. Eta azkenik berria, C2 mailan euskeran emango zizkela puntuak, bai? 4 puntu. Ez dudan ulertzen zergatik diren 5 puntu gehienez, baina hausnartuko dut. Nik dakidala bakarrik hartzen da puntu gehien daukan ziurtagiri hori. Vale. Galdera batzuk egon dira baremaren inguruan txatean. Ba, ez enteratu. Bai, joango naiz erantzuten, bale? Alde batetik, egonda konsulta, ea tutore ziurtagiria oraindik eska daiteken, bai, azaroaren 26 arte, baduzu tartea dena aurkezteko, orduan, jarri harremanetan baituzu oraindik 3 aste, ikastetxeekin harremanetan jartzeko, eskatu beharko diezu zuzendaritzan ziurtagiri bat. Ez dakit kontutan hartuko duten zuzendaritzak emandako ziurtagiria. Kontutan hartzen da ikasnoban dagoena. Iaz ere problema jarri zituzten horrekin. Lehen eskatzen zitzen zuzendaritzei. Orain hasten dira bakarrik horiek, orduan agian praktika horiek ez badira bukatu eta ziurtagiri hori ez badaukazu sartuta. Lehen esplikatu dugun ikasnobako web horretan. Baina da tutore ziurtagiri. Berdina. Tutore barkatu 4.2. 4.2 bai. Hori zuzendaritzekin harremanetan jarri eta listo. Eta gero, formakuntzei dagokienez, formakuntzak ere egon dira atzeko galderak. Puntuatzen du denak eskaerak aurkezteko epea bukatzen den egun arte. Hau da, azaroaren 26 arte egindako guztiak, esperientziak, formakuntzak, denak puntuatzen du. Titulo bat, formakuntza bat bukatu baldin baduzue, azaroaren 25ean izango duzue titulu osoa. Formakuntza hori bukatzen bada, abenduan ezin duzue aurkeztu, ez duzue ziurtagiria. Baina azaroaren 26a da fetxa mozketa egiten den data. Vale, eta gero, gradu praktiken inguruko beste galdera bat ere, egon da, tutorizatzeagatik gradu praktikak, praktikaldi hori izan bada Nafarroako ikastetxe batean, Hezkuntza Departamentuak ofizioz sartuko du puntuazio hori, 6.6 atalean. Ez bada Nafarroan izan,
aurkeztu beharko duzuzuk dokumentazioa, ziurtagiria. Hori dago dena den, lehen aipatu dugun orrialde horretan, non agertzen zen, pertsona bakoitza partaideak, parte hartzaileak ze dokumentazio aurkeztu behar zuen, eta horretan, orain konpartitu dugun, hemen badago zehaztua, bai? Hori, listo. Ikasturte honetan, banaiz oposaketa gainditutako baten tutore, aurten jada puntuatuko dut. Bai, azaroaren 26 arte. Hori da. Emango izute frakzio bat. Bai? Bai. Esperientzia Nire ez berdin, dakit seguru, antzinatasunaren esperientzia, antzinatasuneko esperientzia, puntuatzen du azaroaren 26an. Hor egitute kortea. Bai? Baina 6.6aren kasuan, ez bada osoa, ez dituzten. Bueno, bestela kontrastatuko Bai. jarrituko dugu. Bai, 0,1 da ez da asko, baina ez badago bukatua, dudak ditut emango duten. Nik uste ez, baina, bueno. Dudaren aurrean beti hobeda aurkeztea. Eta gero beti eskatzen dizute subsanatzeko, eta orduan irekitzen zaizu bentana hori edo epe hori, orduan, bueno, dudaren aurrean beti sartu. Eta izan daiteke zalantza handiak izatea, merituen aurkezte fitxa horretan, non kokatu lehen Angelak esan duena, saiatu ongi kokatzen, baina ez erotu ere. Osea, ez badago justo dagokion atalean, zuzentzaileak, saiatzen dira kokatzen dagokion atalean, eta listo puntuatuko dute. Bai. Hankasartzeren bate eginda ere, puntuatzen dute. Ere gomendatzen dute, jartzeko dokumentu bakoitzari bere zenbakia eta zenbaki bera fitxa horretan, baina egia esateko tribunalkideak normalean eskuzabalak izaten dira, eta, bueno, saiatzen dira hori eliketa hoberen barematzen, bale? Oposaketako tribunalizatek puntuak ematen ditu, bai, ematen ditu, eta hori, Nafarroan bertan izan bada ofizioz izango da, puntuazioa ofizioz emango dizute, Nafarrotik kanpo izan baldin bazara tribunalkide, orduan zuk entregatu behar duzu dagokion apartaban, ez dakit horren den 5.3, ez buruzaren ez dakit. Plantilletan Nafarroko eskola guztiak ageri dira, bai, ageri beharko litzateke gutxien, ez baldin baduzu identifikatu baten bat ez dagoena. Ez dut uste alakorik, baina berez bidaltzen dute zirriborro bat, bidali genuen ere ikastetxeetara eta hola, identifikatzeko zeuden akatsak, eta etzen zer aipatu. Bueno, zuen lasaitasunerako esango dugu Italia gutxi gora bera bukatu egin dugula, eta ohiko galdera batzuk besterik ez, dira 5, 6, jarri ditugula hemen, diot, ez pentsatzeko oraindik ordu erdi bat geratzen denik, bale? Saiatuko gara azkar egiten, saiatuko gara azkar egiten, eta benetan dudak baldin badaude, idatzi guztuen lasai, txadonetan, edo bihar telefonoz deitu, korreo elektronikoa. Estilaseko egoitzara ditu dezakezuela edozein momentutan, edo korreo bat bidali eta erantzun modugu, bai. Botako ditugu hola, gehien errepikatzen diren galderak, jasotzen ditugu dei hoietan edo konsulta hoietan. Lehenengoa, iaz behin betiko destinoa lortu banuen, aurten parte har dezake. Esan dugun bezala, aurtengo leku aldatzeleiak eta estatu mailakoa da, eta honek dauka antzinatasun eskakizuna, eta orduan ezin dugu, iaz behin betiko destinoa lortu banuen, aurten ezingo dut parte hartu. Ikastetxe batean lanpostu bat baino gehiago baldin badaude espezialitate berean, plantian agertzen den kopurua adina eskara egin behar ditut? Ez. Ikastetxe batean egon daiteke 5 bakante, zuk eskatzen duzu behin. Eta nahi baduzu, itinerantzia hori ere bai. Bai, lehen ikusi dugun adibidez Andosillako adibidean, aurrezkuntzan ziren 2 plaza, ez dugu aurrezkuntza erderaz 2 aldiz jarri behar. Behin jarriko dugu, eta listo. Eta horrekin jari gara parte hartzen, espezialitate eta hizkuntza horretako, ikastetxe horretan dauden espezialitate eta hizkuntza horretan, dauden plaza guztietara. Jakin daiteke zeintzuk diren dauden plaza errealak? Ez. Argazki bat dugu momentu zehatz batekoa eta zerbait orientagarria da, gutxi gora berako ideia bat egiteko. Baina hori, aldaketak egongo dira, resulta sortuko dira, eta holakoak. Interino garaiko merituak puntuatzen dute? Bai, interino garaiko meritoek egindako formakuntzek puntuatzen dute, eta baita ere esperientziak, baina ez zentroan, baizik kidegoan. Horrek, lanean hasi ginen momentutik sortzen ari gara puntuazio hori, horren direla 2 punto urteko. 2 punto urtekoa urte bakoitzeko. Interino ginenetik, lehenengo momentutik. Nola ordenatzen dira leku aldatze lehiaketako partaideak? Esan dugun moduan,
baremoaren arabera ordenatzen dira. Zenbat eta baremo altuagoa izan, gorago egongo Gorago. zara zerrendan. Eta beran egongo dira aurten oposizioa gaindituten pertsona horiek, ze horiek ez dute baremo hori, baizik eta parte hartzen dute oposizioan lortutako notaren arabera. Ibiltariak diren plazak eskatu behar dira? Ez dira eskatu behar, eskatu daitezke interesa badugu. Ez dugu zertan eskatu behar, eta lehen esan dugun bezala, ez dizkigute modu ofizioz edo forzatuan, ez dizkigute plaza horiek emango. Dokumentua konpultsatu behar dira, ez da beharrezkoa. Eskaneatuta aurkeztearekin nahikoa da, gogoratu bi aldeetatik, informazioa bi aldeetatik baldin badago, bi aldeak entregatu behar direla, eta hori eskaneatuta aurkeztearekin nahikoa da. Arazoren bat egongo balitz, dokumenturen batekin, edo eskatuko digute hezkuntza departamentutik, beste kopia bat entregatzeko edo zerbait. Baina, printzipioz, ez du zertan dokumentua konpultsatu. Igual, pasatuko gara momentu bat txatera. Lantaldeetan koordinatzailea izateak puntuatzen du? Bai, ez lantalde guztietan. Hori begiratu behar da 4.3an daude oso ongi zehaztuta zer gauzei emango dieten eta zeintzuei ez. Koordinatze guztiei diete ematen. Orain buruz ez dakit esaten, daukatenen, baina erresa da, dokumentu hau da, baremoarena, anexo bata, eta hemen 4.3an joan beharko ginateke, eta ikusi zehaztasunez, eta orain, ez gara sartuko, baina ea zerri ematen diote. Otras funciones docentes, hori agertzen da, bale? Merituen dokumentu horretan, zer esan nahi du plazas con vernaculo euskera? Gure espezialitatea euskeraz bada, adibidez, fisika, kimika euskeraz, orduan ega edo ce bat hori harri behar da. Bueno, gure plaza euskeraz bada, ega edo ce bat da, rekisito bat da. Rekisito bat bada, hori ez dugu esan, eta begira, eskerra galdera honi, egia esateko ez da zertan entregatu behar, rekisito bat delako. Baina, nik beti sartzen dut bada ere. Puntuatzen dizu 6.7an, baina, rekisitoa da. Orduan galdera zen, zer esan edo plazas con vernaculo euskera, euskerako plazak direla. Ez dakit zergatik beti horrela ditu izan dira. Bai. Parte hartzaren inguruan, pasaden ikasturtean, behin betiko destino definitiboa lortu batzen, oraingo leku aldatzean parte hartu daiteke borondatez? Ez. Esan dugu ez. PT euskeran ez da deus atera. Bai alabai parte hartu beharko dugu, ez du zertarako bai. Parte hartu beharko duzu, ze izan daiteke destino definitiboa PT plaza bat okupatzen ari den pertsona batek parte hartzea, beste toki batera mugitzea eta sortzea bakante berriak. Resultako horiek aipatu ditugunak lehen. Domino efektua. Beste galdera bat. Nola jakin dezakegu zerrendako ze posizio dugun, behin-behineko plaza izan da? Ez dugu jakin. Hori argitaratuko da, argitaratzen direnean merituen zerrenda horiek otsaila alderan, ez? Otsaila alderan argitaratzen da. Hori ezin dugu jakin. Bale, daude galdera pila bat ez dakit denak banan argitzen ditugu, no? Bertzeren inguruan. Venga, roli bat egingo dugu. Ez eta geratu parte hartzearen inguruan. Parte hartzearen inguruan, 22-23ko praktikaldia izan nuen. 23-24 destino definitiboa behin betikoan. Eta 24-25 ikasturte honetan destino definitiboa. Aurten ez dut parte hartu, iaz eman bazizuten ez? Iaz eman baldin bazizuten destino definitiboa, ezin duzu parte hartu. Aurten. Hori da. Jonek galdetzen du eta rekisito izan da, non sartu behar da ega. 6.7an, baina ez baduzu hor sartzen ere, 3.2an sartzen baduzu, 6.7ra bidaliko dizute, ez baduzu distantzia bidez, zehatzen 3.2an nahi duzula. Vale? Antzinetasunaren inguruan galdera bat bota dut gorago. Eta ez dugu ikusi. Irakurriko. Zerbitzu eginkitzunetan egindako lanak ez du ikastetxean behin betiko gisa bezala kontatzen. Bai, zerbitzu horrean provisional jartzen dit. Bai, zerbitzu eginkizunetan egindako lanak kontatzen du zure ikastetxean egongo bazina bezala. Gure kasuan gertatzen den bezala liberatu sindikalontzat. Ez gaude ikastetxean, baina aintzinatasunerako bai kontatzen dugu zentro horretan. Bai, ez da? Begiratuko dugu ez dakit, provisional horrek, eta ez dute galdera. Bestela nahi baduzu Ibai deitu bihar egoitzara eta begiratuko dugu zure kasu zehatza hartzen den. Bale? Plaza con vernaculon zer sartu behar da? Dudakan jarri nauzunik ega jarri baduzu bai. Rekisito bat delako. Beste baten galdera. Vale. Por jarradia bestela deitu dezala bestela egoitzara eta aztertuko dugu bere kasua. Bai. Eta ianko galdera. Eguzu?
Bale, a ber, behin betiko destinoa izan da, behin-behineko esleipenetan destino berri bat eman didate. Posible da behin betiko esleipenetan beste destino bat ematea? Bai, zergatik, askotan ja aipatu dugun domino efekto horrengatik. Niri posible da esleitzea hori plaza bat eskatu dudana, baina agian plaza horren titularrak uko egiten dio prozesuari. Orduan, ja plaza hori ez da existitzen, eta niri ezin didate esleitu, eta niri esleituko didate beste plaza bat. Jarri baldin baitut aukera. Hori da. Bai, parte Orduan, hartu. behin betiko plaza duzuen ontzat, parte hartzen duzuenean leku aldatzen lehiaketan, mesedez, arreta askorekin zer jartzen duzuen. Niri gertatu izan zait noiz bai. Jartzen badituzu benetan seguro nahi ez dituzuen plaka, kontuz, zeren ematen badizute behin betikoan, ez dituzuko egin. Galtzen duzu aintzinetasuna aurreko zentroan, mugitu behar zara, eta gero ez da inerrexia mugitzea, beraz, bakarrik jarri hori behin betikoen kasuan, behin betiko plaza duzuen ontzat. Jarri benetan nahi dituzuen gauzak eta parte hartu borondatez, benetan interesa baduzuen zentro aldatzeko. Hori da. Eta hau izan da dena. Zorte hon! Ea tokatzen zaizuen nahi zenuten hori, edo ea esleitzen dizueten behin betiko plaza bat ez duzuen ontzat. Eta lasai hartu, gogoratu 3 aste dituzuela parte hartzeko, eta... Ninduela kopia. Bai. 3 aste dituzuela parte hartzeko, baduzue denbora zirriborroak egiteko, poliki-poliki egiteko, bai, prestatu, aurkeztu behin baino gehiagotan, erabat konforme eta ziur zaudeten arte aurkeztutako horrekin. Tartean, denbora tarte honetan, zalantzaren bat duzuela, ez duzuela zerbait ongi ulertu. Deitu egoitzara lasai, saiatuko gara laguntzen, aldugun guztian, bai, zalantzak argitzen, deitu edo idatzi, bai, bidaliko dugu orain ere txatetik, gure, telegrameko kanala, bai, nahi baduzue jarraitu, eta korreo elektronikoa, ere bai, zalantzaren bat baldin baduzue, hortik botalizateko konsulta, bale? Bukatuko dugu txatarekin, bai, 6.7an bernakulo, igual hemen bukatu da gure hitzaldia, geratuko gara 5-10 minutu dauden galderekin, jakin dezazuela informazio guztia eman dugula gure partez. Baina galdetzen zuten bernakulo zuten, bai, ezin dut. Galdetzen zuten bernakuloa zutenak 6.7 dijoan ega, eta bai, 6.7 ez dituzten, zeretunen. Behartuta daudenek ez badituzte plaza guztiak ordenatzen, nola erabakitzen dute adjudikazion forzosa? Bale, batzutan egiten dute orden alfabetikoagatik, edo geratu delako plaza bat. Egia esan, ez dakit esaten orden alfabetikoarena entzuna da. Bai, badago zehaztua, deialdian. Nola den, ez dakit orain esaten, Nik uste hori irakurri dudala, ezin dizuet esan sentitzen du, ziurtasunek, baina ez dugu inolazeren nahi hori gertatzen. Seguro daukagula guk urrenkera hobe bat, baldin bada alfabetikoa edo berdin zaitzen, Barkatu berriro galdetzegatik, baina plazakon bernakulo bada, ega, lehenengo lerroan sartu behar da, ez dut irakurtzen, ez? Eta 6.7an ere bai? Sartu bietan. Sartu bietan nahi baduzuen, nik lehen beti sartzen lehenengo lerroan. Sartu bietan, zuzentzen, baremazioa egiten ari diren pertsona horiek, baloratuko dute bestela momentu horretan, zein ataletan puntuatu, baina puntuatuko dizute, eta sartu bietan. Sartzen baduzu lehenengoan bakarrik, 6.7an kontatuko dizute. 6.7an jartzen baduzu ere aintzat hartuko dizute rekisitoa dela. Así que horregatik lasai egon. Eskerrik asko eta mila esker esaten digute, non jaso ezakegu informazioa lehen eskutik, lehen eskutik departamentuko webgunetik. Edo estela de estilas departamentera zenaren. Estelasera ditu dezakezue, jarren izuen txatean informazioa, baina hemen daukazue gure telefono zenbakia, gure elbidea, arrotxapean gaude goiz eta arratsalde, 7 arte, daukagu telegrameko kanal bat, horpikatuta, lehen saiatu ez eta ez, zerbait gertatzen da nahi nizuen hemendik bidali eta ez dakitzen den asuntoa, baina ez dut lortu, saiatu nahi, bizketan zuen bitartean. Daukagula telegrameko kanal bat ere bai, esteilaz bilatuta oso errez aurkituko duzue, horrenein partekatzen dugu informazio asko, eta azkenek urtean geografikoki, igual horrela gozan behar gara? A ber,
Ari gara galdera batzuekin, bale? Eta batean jartzen du nereak idatzi du azkeneko urteetan geografikoki izan da. Bale. Ah, Bai, forzos. bai. Batzutan egiten dutena da alfabetikoki hartu, baina ikastetxearen arabera. Hori ere egin izan dute. Bai. Orduan, ba, horren arabera joten dira banatzen. Hemen hau, handiago, abelirakurtzen dugun erresago, bai. Deialdian zehaztuta egongo da, baina momentu honetan ez dakigu esaten. Begiratuko dugu. Eta eskerrak. Eskerratzen da. Jo, eskerrak zuei, espero dugu interesgarria izana, eta zintzilikatuko dugu. Izalditxo hau ere, ikusi nahi Hori, dugu. Esteilaseko webgunean, joango gara sortzen horrelako ataltxo bat, eta hor jarriko dugu baleko aldatze bilaketarekin zer ikusia duen informazio guztia, bale? Zintzilikatuko dugu ere gaurko aurkezpena, sortzen dugun dokumentazioa honen inguruan, o departamentutik argitaratzen dena, bueno, hor jarriko ditugu dauden berrikuntzak, bale? Joango gara hor txertatzen. Nahi baduzu salseatu, hori sartu Esteilaseko webgunean, eta leku aldatze lehiaketa Nafarroa jarrita, listo, izango duzu dena eskura. Bueno, hemen utziko dugu. Bai. Zorteon, eta hemen gaituzue behar duzuen erako. Hori da. Ados? Eta animo. Gero arte. Aio. Ados.